Haupa, Oiane, eta haupa, Mikel, zer modu zaudete? Kaixo. Oso ondo, gozekin. Gozekin? Ze ondo, leku beharra etorri zate hor du. Ze kirol beresi eta honeaino iritsi dana eta hortza bete gaina puri-purian, ez da? Bai, pozik gaina. Pozik? Azkeneko bola hontan oso maila desentean gaude eta badirudi beti gora eta bera eta dela eta guantxe bertan goian gaude, así que pozik eta aliketa gehien egongo. Ba, oso ondo bikote, asko posten geha. Bueno, kirol hau, noiztik hasi zate zuek hauen beniten? Gu hemen Donostian 2005-etik aurrera, baina Gasteizen 2003an dagoeneko hasi ziren. Aintzindariak izan zate, o aintzindariak horiek izan dira 2003 baino lehenu inorrek ez zunien emendikan? Katalunian. 2000 urtearen inguru, hor hasi zan, gero Madridekoak ere hasi ziren, eta gero pizkanaka beste baina bai siglo hontan etorri dan zerbait izan dela, ez da? Hori da. Ondo. Eta zuen nolatan sartu zeate kurlinean ibiltzen? Nere kasuan adibidez, badakizue, azkenean neska eta maitasuna hor erditikan egonda, ni gerilarian itzan. Osea, zaten bikote, baina bikote eta etxean ere bai? Bikote etxean, bikote kurlinean, eta lagunak, eta dana. Eta oso moldatzen geha, zike adibide honak geha horretarako. Hola jarrai dezala. Eta hori, ni 2008an igerilarian nintzen, igeriketa egiten nuen. Bai. Eta Oianek 2005-etik kurlina praktikatzen zuen. Eta, bueno, animatu nintzen, hasiera batean uste nuen izugarrizko frikada zala, eta, bueno, ez zala luzerako izango, baina gero animatu nintzen, eta bira, 2023an gaude. Eta Oiane baina frikillo zea guain. Hortxe. Ze ona. Nola hasi zehaztea entrenatzen, txapelketetan, nola junda udan aurreaka? Ba, hasi ginen zerotik. Bueno, gure aurretik beste talde bat egon zan, orduan talde horretako familia bat gelditu zan, eta pixkanaka zekitena erakusten hasi ziren, eta, bueno, hasieran oso gutxi entrenatzen genuen, ze beti zegoen hokeieko partiduren bat, edo patinajeko txapelketaren bat, orduan gure entrenatzeko orduak erabiltzen zituzten beraien partiduetarako edo txapelketetarako. Hori txuri urdineko zelaian egiten dezu beti. Bueno, zelaian izotz zean. Eta orduan, iritsi zan une bat, nun esaten genuen, ezin ditugu hainbeste entrenamendu galdu, kanporatera barko gea. Orduan hasi ginen kanporateratzen, entrenatzera soilik, eta gero ja, kanpoan ere atzerrian, zenbait txapelketetan parte hartzen. Eta noa juntzinaten, nundik noa ibilizeate? Leku askotan. Nunetzate ibili, igual enun batu dugu. Hombre, izo pistak dituzten lekuetan egon gara noski. Eta, bueno, hasieran, Suitzara juten ginen maiz, burdeletik oso hegaldi merkeak zeudelako, orduan kotxe hartu, burberera jun, gazkina, gero kotxea, ez dakit gauean zein ordutan iristen ginen, eta gero hori, txapelketetan, edo entrenatzen pasatzen genuen asteburua, eta bueltan. Eta noski, hasieran partido guztia galdu, hori bai. Eta ibiltzen zinaten denbora guztian entrenatuta o turismo pixkate behite zenuten, edo zer? Oso gutxi, eta nire eta aserretzen zan, zeren etxera iristen ginean, bere lehenengo galdera zan, bueno, eta zer moduz pasa dezu eta turismo egin dezu, ez dugu egin. Azkenean oso motibatuta ginean eta kurlinan hobetzeko egin behar duguna da kurlinan jokatu eta ez turismo egin. Orduan batzutan egon geha leku oso politetan eta oso celebretan eta ez dakigu Estokolmon gauden edo Tolosan. Badakizue bakarrikan izotza zemuz da hon. Hori da. Horra, hotza eta txuria. Gero saiatzen geha tartetxo bat hartzen eta noiz behinka tartetxo bat balin badokazu, orduan igual bertan egon zaren bigarren edo hirugarren aldian, izaten dugu aukera lekua pixkat ezagutzeko. Ona. Bueno, eta orduik aurrean, noiz hasi zian arrakastaz? Noiz hasi zian lehendabiziko lehiaketak? Noiz hasi zinaten profesionalki bezala zen? Okerrena da hori, 2004ko Gabonetan hasi ginen, orduan 2005an esaten dugu hasi ginela, eta 2005ko maiatzean, gure Espainiako lehenengo txapelketan parte hartu genuen, gure lehenengo txapelketa hori izan zen, eta pentsa, berde baina berdeago geunden, eta gure aurkariak izaten ziren, hori, laguntzen zeudenak, ez? Hori ezin da egin, edo horrela, edo bai... Eta zen musatea esan txapelketa hori? Desastre. Baina primeran pasa genuen oso, oroitzapen hona daukagu txapelketa horretatik parpila bota genitun, partidurik uste ez genula irabazi, ez neskak ez mutilak, urte pila batetan egon ginen partidu bat ere
irabazi gabe, baina, bueno, gero etorri dira, garaipen horiek gero etorri dira. Ona. Bueno, zein izan behar da, ona, eskurlina ikusten dugu, bueno, harrilla, ez da? Harrilla oso garrantzitsua da, harrillak zer jartzituen... Zuek zuen harriak eramatei zue? O txapelketa bat zuazte han daude harriak? O nola? Pena bat da, gaur ez dugu harririk ekarri, harri jasotzaileek entrenatu behar dute, baina iaia euskal kirola da, eta gure kasuan adibidez, 21 edo 20 kiloko harriak dira, eta ulertuko duzuenez, askotan galdetzen digut, ezta? Eta harriekin bidaiatzen dezue, ez ezinezkoa da. Eta orduan beti pista bakoitzean harriak daude, gure kasuan hemen Donostin gure harriak ditugu hoiekin entrenatzeko, eta gero atzerrera joaten begean bakoitzeko, harri diferentea daude, eta hoiekin entrenatu behar ditugu, eta harri diferenteak dira ere bai, eta askotan hor dago kakoa, eta hor dago esperientzia. Eta, bueno, zer dira, nola dira arauak, adibidez? Gu badakigu harria botatzeala, bestiei ate inbertza jola, oso zein berdala, baina zenbat harri, zenbat aldiz alda bota, nola di joa jokoa zehazki? Modalita erruntean esango dugu, lau emakumeen kontra, lau gizonen kontra, horretan, jokalari bakoitzak zenbaki badauka. Lehengoak bere bi harriak botatzen ditu, gero beste bigarren taldekidea dator, hirugarrena eta laugarrena, eta tartean bi taldekideak txandakatu egiten dira. Orduan pentsa ni lehengoa balin banaiz, nire lehengo harria botako dut, marra bat dago markatuta hor zelaian, orduan marra hori zeharkatu baina lehen askatu behar dut, eta... Zagoi baina lehenu askatu behar dezu. Gio, noaino iritsi behar duen, berdin du, puntuak ez dia bukaeran kontatzen dira, ez da? Ez banez naztutzen. Bai, oso ondo, bukaeran kontatzen dira, orduan tartean gertatzen dena, batzutan jende harritu egiten da, zenaita kanpoan usten ditugu, ez ditugu jartzen bapatean guk etxea deitzen diogu, bai, Dianaren antza daukan horri etxea deitzen diogu, orduan normalean harri batzuk kanpoan usten dira, gero besteak atzean izkutatu alizateko edo aurkariari zaila usteko. Oso estrategikoa da, orduan ez da, jokoa, ez da? Oso. Zeren estrategiak injute zeate, hor beti adozeote atxeate. Estrategiaren inguruan beti ere problemat ditugu, zeren badaude estrategia agresiboak eta badaude estrategia asko zapalagoak, ez da? Eta niri azkeneko bolada hontan badaukat horrelako fama oso agresiboa naizela, eta ez dut San Benito hori inondikan ateratzen. Baina, bueno, bion artean egiten dugu estrategia, eta hainbeste denbora paseta gero, gutxi gora bera, badakizkigu beti gero zalantzak badaude, hemen sukaldean bezala, ez da? Igual agian batzuk tirak egin nahi ditu, beste batzuk borobilak eta bar, imaginatu zenolako kuadroa egin duan hemen, baina, eta gero izotzean gauza bera gertatzen da. Orduan, azkenean, zer nahi dezu? Irabaztea, hasi elkarrekin egiten dugu, eta gustora gainea. Zer materialezkoa dira erratza horiek? Alde batetik daukate fibra edo karbonozko fibra parte bat. Hartu, eta horrela hobeto ikusten dugu. Orduan hori izango litzateke fibra bat. Hau fibra bat da? Ez, makilla edo. Makilla, de fibra karbono esatean, ez da? Hori da, oso gutxi pisatzen du. Ze harina dan, txundi harria, ze harina benetan, Orduan hau, fibra askua. Hemen gomatxo bat bezala dakagola. Gripa deitzen diote, hobeto gripa zurteko taulan atzian, hankagartzean nian bezala. Iguala. Eta mendikan, hain beretik eusten dezue? Ez, guk, badago teknika bat, ertzeko normalean guk horrela metraieta bezala. Gorpuzaren kontra, eta gero pixu guztia jartzen dugu honen gainean. Azkenean, imagina, gure helburua da errasten dugunean, zenbat eta gogorrago eta arinago erraztu, egiten duguna da izotza nolabait horrelako urezko pelikula bat sortu, eta orduan aquaplaning efektu hori egiten. Ez dugu azaldu, baina berez dago izotza, eta izotzaren gainetik jolasten hasi aurretik izotz teknikariak urtanta batzuk bota ditu gainean, eta guk erratzarekin urtanta horiek dira urtzen saiatzen garenak. Bale. Ni uste nun pixkate... Ez da guztiz laua. Izotza pulitzen esatean, ez. Osa, izten dezu egin beste berotasun ematezu, ja ura sortzen dezuela pixkat hor. Ur geruza txiki bat, ez da? Izotz kapa horren gainean bota dituzten urtantak dira guk errasten dituguna. Eta adibidez, hau, ze material da hemen aurrean dakagun hau? Eta hori material sintetiko bat da, woven, no woven deitzen zaio, baina, bueno, azkenean material...
Imaginatu txaketa bat daukagula gorete santzeko edo, gutxi gora bera azkenean material guzti hauek horrelakoak dira. Eta orduan, material hidrofugoa da, edo gutxinez horren helburua dauka, zen askotan ere partidu bat jokatu ondoren, material hauek oso azkar zikinten eta oso azkar izorratzen dira. Partiduro aldatu behar dezue hau, eh? Hori da, gomendagarriena, Guk saiatzen gara hori pizkat luzatzen, eta orduan txapelketa oso maila handikoa ez balin bada, berri erabiliten dezu, baina berri txapelketa garrantzitsua balin bada, berri jagin. Partidu bakoitzean berri bat erabiltzen dugu. Edo igualagian arerioa, pentsatzen badugu, gero beti konfunditzen gara, baina igualagian ez duela hainbeste bataiarik emango, igualagian bigarren eskuko, erabiltzen dugu, eta horrela beti jolasean gaude, baina orokorrean beti aldatzen dugu partidu bakoitzeko. Eta zuk lortzen desuna honen mogimentuakin, urgeruza hori sortzen desunean, zer sortzen dezu? Bai, azkarrago jutia, eta norantzak bai kudeatzen dituzue honekin? Bueno, berez ez da azkarrago juten, egiten dana da mantxoago frenatu. Hau da guk... Bai, badirudi berdina dela, baina egiten duguna da bere efektua nolabait luzatu, ez da? Bai, askartu ez dezu ingo, porque golpea daka. Bai, hori da. Nik gauza botatzen badat, eta area iristen bada, honekin egiten duguna pixkatu urrutixeo edo lortzen zaitu. Eta gero, beste alde batetikan, efekturik importantena da, harriak horrelako mango bat daukate, eta orduan parabola bat egiten dute, ez dijoazte zuzen. Eta zergatikan, beti pixkat bueltaka dijoaze bai, ez da? Hori da, eta orduan efekto bat egiten dute, eta parabola horren ondorioz, guk nahi degun lekure iristen dira. Karo, gero geisten dijoanean niteko, ez da? Eta justo lekuan bertan frenatu, eta irabazleak. Eta hori kontrolatzen da pixkat, eta honekin parabola hori kontrolatu daiteke. Vale, bueno, metxe utxikoet. Jarraituko dugu errastatzen, eta gero adibidez, oinetakoak. Ze oinetako mota erabiltzen dituzu? Nola zoazte horro, adibidez, bestela, patinakin ez zoazte, ez da? Zapatilla normalako. Zapatilla ia arruntak dira. Arruntak. Azpinzo zeukiko du, berezia edo ez? Bai, tefloi plantxa txiki bat, eta... Tefloiakin zezaltzea gehiago irristatzen. Hoi da, eskerrean tefloi puska bat daukat, eta eskubian goma. Orduan, eskerreko hankaren bitartez patinatzen, irristatzen, eta eskubikoarekin frenatu egiten. Irristatzen ikusten dira jutena. Osa, zu baten gomakin iten ezu bultza, eta beste nakazu tefloia. Aukera daukagu baita ere, tefloiaren gainean goma bat jartzeko, eta orduan bi hankak gomarekin ditugu, eta... Vale, oza, hori bakoitzak bere teknika dazka, edo lege baten barruan sartu bertzeate? Teknika hori da, errasterako unean, gero bota behar dezunean, orduan bai tefloiaren gainean irristatu behar zarela. Eta gero bada igual pusketa bat ezin dana zapaldu? Aririoa izorratzeko? Edo zune dezun lekuan aldezu ibili zapaltzen? Aurkariak bakarrik erraztu dezake, harriak marra bat zeharkatu ondoren. Etxearen erdia. Berez, printzipioz, kanpotikan ikusita badirudi edonon gaudela, ezta? Baina niko goratzen dut nire lehenengo partidua jokatzerakoan, oian esan nire kapitaina, eta denbora guztian, bai niri eta bai nire taldekidei esaten zigun, ezta? Hau, hemenez, amenez, eta azkenean jartzen zeagoela esan ez, bueno, a ber, ez dakit non egon bana izena. Orduan, arau pilo bat daude ere kirolontan. Bai, beste arau daude, a ber, adidez baten batola pixkat arraro eruditiz jaizuna, arauen bat hola berezila. Azkenengo hauetako arau bat, eta haustu genuena, edo apurtu genuena, erratzarekin zer ikusia daukana. Eta da, gure bakoitzak bere erratza dauka, gure izenak ditugu hor, eta ezin dira aldatu. Orduan, partidu bat asterakoan, bakoitzak bere erratza uki behar du, eta partidu batean mani nahiko despistaua naiz, eta orduan bere erratzarekin hasi nintzen partidua jolasten. Eta oianek esan zian, jo, Mikel, erratza ez badugu, edo gure erratza ez badugu erabiltzen, igual agian partidua galdu dezakegu. Nola ez genuen erratzarik aldatu, ez genuen araurik apurtu, baina horrelako arauak ere badaude, nahiko sensibleak direnak, eta igual agian partidua galdu dezakezuna. Ze berezi, ze ona. Bueno, maionesa egin, zeramen bihar dut, oiane, maionesa pixka gainetik ez nahi zauzatzen zenbat tanta bota behar ditut hemen. Txorrota txiki bat. Txorrota txiki bat. Zer da hori. Vale. Oso ondo. Eta, gatza bota diozu? Ez diot bota. Gatza bildurri gadola. Prast. Gehiago? Bai, bi hiru aldiz hori. Hori, eta beste baixar nire zinte olio daka, eta olio horrek gatza berri izateo. Vale, eta bain, sartu barroan jo, behien euki, eta ez moitu gehiago. Hori da, beha gungo harrapatzen olioa.
Askotan mozte zaigu, gora eta bera askarriten deulako, olio asko hartzeu batea. Orduan basai lasai, beha jungo hartzen. Eta hor adibidez, harria botatzeakuan, zuk nahi diozun velozidade dana nahi alda eman, edo minimo bat dao, edo... Segun zein jaurtik eta mota egin nahi dezun, batzutan leku zehatz batetan ustea nahi dugu harria, orduan ibili bergerana, pasatu gabe, baina beste batzutan agian aurkariaren 3-4 harri ditugu, denak hortik atera nahi dugu, orduan fuerte lan da. Eta hor badago zuen ekipoan adidez, ni naiz txukun lagatzeuna eta ni naiz jatan birrintzeituna edo tokatzen dan bezala. Eta azkenean kirolau gauza oso bat dauka, eta da, bai neskak eta mutilak elkarrekin egon gaitezkela problemari gabe eta dana egin dezakegula. Orduan, nire kasuan adibidez gure bikotean igual agian nik jaurtik eta potenteetan hobeto moldatu naiteke eta oiane oso jokalari ona da adibidez jaurtik eta oso finetan, ez da. Eta aldatu alde zuen nahi dezuenean, esan dezueleno binak abota dezuela. Guaingo txandan zuazi basea botatzen, urrengo txandan ebai zuazi bihartzea, edo hori zuen esku dago? Ez, txanda mantentzen da partidu osoan zehar, ez balin bada inor lesionatzen, edo partidutik ateratzen, orden hori mantendu behar da hasieratik bukara arte. Baina misto bikoitzean badago aukera txanda bakoitzean ordena aldatzeko. Bueno, eta hor, zu esaten zuen bezala, beha oian ez fina dan botatzen, horeka oso ona, eukiko zu, ez da, hor... Eta tempi euki behar da horrez, da? Saiatzen gera, beti, hobetu daitekeen zerbait da, baina, askotan ere hori egiten gea, Pentsa, irristatu lurrera, eta hor garrantzitsuena da lurrera erortzen balin bazera harria ez ikutzea. Nulo ikan aldain, adibidez esate zuen, harria botatzen bazu, linea batetik pasatzen bada hori nulo, ez da? Bai, efectivamente. Orain arte txapelketa nagusietan harriei argitxo batzu jartzen zizkieten, eta orduan argi gorriak pizten zirenean, harri hori kendu egin behar. Harri hori ez da balekua, eta kendu egin behar da. Hori da. Eta fuerte botatzen bazu, eta kiston triskantza lortzen bazu, fuerte botatzen, nulo, baina eta dana moitzen baitu harriak, zer gertatzea. Horrere, arazoak izan ditugu, kalea. Baina, jatorrak izan bargea, eta norbaitek askotan gertatzen da, errasten zoaz, eta nahi gabe harria ikutzen balin badezu, esan egin behar da, segun eta nun izan den, kendu egin behar da harria zuzenean, edo bestela aurkariak erabakitzen du ea nun geldutuko zan harria eta urrutzi edo ez. Bale. Zer berezia, ona. Eta hau, nundik handator? Nundik etorri dan kirol bada? Haze galderak. Galdera oso ona. Eskozian hasi zan kirol hau. 16. mendean, gelatutako lakuetan. Hor jolasten zuten. Ados. Zer da, gure petanka izango bazen bezala? Nik petanka hitza entzuten dudan bakoitzan, horrelako... Hoxe nahi nilan. Ez da kainoko zer ikusirik. Igual agian, arauak eta irakurtzerako garaian edo, antzekotasuna badauka, baina gero adibidez, gure kirolean ulertuko duzunez ezin dugu harria bota hola sin más, baizik eta oreka, zuk esan duzuna, ez da, oreka behar da, guk ere gero harria bota eta gero horrelako nolabaiteko influentzia egin dezakegu harriaren gainean, errazterakoan, orduan, kirol edo gauza oso diferenteak dira, eta gaina gero ere jatorria erabate diferentea. Orduan, askotan entzun dezu galdera hori petankana, benetan txandaka botatzen dugu, eta harri batzuk botatzen dira, eta, neurtzeko sistemare antzekoa da, guk ez dugu... Kirol guztietan bezala, beti txisteak daude, ez da? Guri surfistai paipuak inibiltzia zatik futbolista bat etortzen bada ona, ez dakit zer esateo, gure kasuan txisteak dira, zukoentxe bertan petankaren asuntua, gero erratzarena zen moduz egarrebitzen dugun etxea... Ja, beste bat faltaltzaitek beste bat oso. Baina, ondo dago. Mundu mailan aizeateia jokatzen, ze helburu dazkazue, nola zaudete guantxe?
bueno, aurten ez, bai, 2023an oraintxe, helburu nagusia da Espainiako txapelketa irabazi, nazioarte mailan berriz ibili Ze ahal urratzen izateko. berdia iristeko Espainiako txapelketaraino. Guztietan bezala. Bai, ez dago. Lehendabizen mengoa. Asko ditugu, eta nola ez, gure ametsa Joko Olimpikotara iristea da. Eta adibidez, gorenena, bat bastimen esker, horrelako helburuak izatea posible dira, bestela zinezko izango litzateke. Bat basetinek asko laguntzen du, beha ezingo zenuten horrela jarraitu. Eta ez bakarrikan parte ekonomikoan, baizik eta gero eskaintzen duten parte profesional guztia, fisioterapeutak, medikuntza eta bar, psikologoa eta guretzat oso importantea da. Baina, gure psikologoak gomendatzen digun bezala, helburuak momentuz suabeak izan behar dira, eta urrengo helburua da otsaila, eta Espainiako txapelketa. Efectivamente. Eta gerokoak eta ikusiko dugu non gauden, baina horrela jarretzen badugu, ametsak egi bihurtuko dira, eta ez badira bihurtzen, oso arro sentituko geha egin dugunarekin. Oso ondo. Eta bueno, adibidez, Espainiako txapelketa, noiz dakazu, noiz izango da historia guztia? Otsailean 2 asteburutan, otsaileko jakan. Jakan, bale? Otsaileko lehenengo asteburuan eta 3. Ez ditut orain datako. Eta horretarako, asteburu hontan Suediara goaz, zirkuito mundialeko proba batean parte hartuko dugu, Geflen, Suediako parte batean, segurenik hotza egingo du, espero dut hori horrela izatea. Eta bueno, helburua ondo egitea, eta batez ere prestegon Espainiako txapelketarako, eta jokaldi guztiak praktikatu. Urratz hori ondo emateko, ez da? Ze ona. Zein izan dagoen arteko eukiezuen arrakasteik handilena? Jo, misto bikoitzean, ez? Misto modalitatean. 2 gizon eta 2 emakume. 2018an, Kanadan munduko txapelketan 2. gelditu ginenean. Izugarri polita izan zen, gaina hori Kanadan. 4 bakarri jun ginean. Zeintzukin, zein da beste bikotia? Hoi da, Sergio Bez basauritarra, eta nire aizpa bizkia. Bale, zure izpa bizkia, ze ona. Ondo konprendatuko, arki ulertuko zate orduan, ez da? Ze ona. Gehiegi. Ja basekitek Mikel zertan nahi dan behiratu gabe, Ez. Eta gainea oain badaukagu 3. parte bat, Leirek alaba txiki bat eukidu, familia berria, eta oso pozik gaude. Eta urrengo lorpen guztiak nahiarentzat izango dira. Ona, beste helburu batekin, Bueno, eta hau guztia, bere momentu gogorrak ere izango zitun. Bueno, zegoia izan da, esaten nahi izatela zenbat bidaiatu zuen historia honekin, ez da? Bai, bidaiak gogorrak izaten dira, baina batez ere, pandemia garaian oso momentu latzak bizi izan genituen, eta gainea Joko Olimpikotarako aukerak genituen, preolimpikoa geneukan oso gertu, eta txapelketa guztietan PTR-ak, hoteletan bakarrik egon, horrelako janarien goxua euki gabe eta dena taperretan jarrita, eta momentu oso latzak izan zian. Eta hortaz aparte, beti daude momentu gogorrak, bikotea gea, eta batzutan bikote bezala... Honeako eta txarrako, ez da? Honeako eta txarrako. Baina azkenean, bira gaur egun nola gauden, talde oso ona gara, ez bakarrekan emaitzen gatik, baizik eta egiten ditugun gauza guztiengatik, eta oso arro sentitzen gara batez ere horraz. Ze ona.